Jasotarrak, hor zaudete. Bueno, ikasturte berriari heltzeko gogotsu. Ikusten duzuenez, gu hemen ilusioz hasi gara etapa berri honetan. Unai Arellano nauzue, ikastolako zuzendari berria, eta jasosatzen dugun guztion izenean, ongietorria eman nahiko nizueke guztiei. Badakizue, pandemia alde batera utzi dugula bingoz, eta horrek aukera eman digu, normaltasunez hasteko, elkarri besarkatzeko, irriparretaz gozatzeko, begietara begiratzeko, ezta, bazen garaia. Ikasturte luzea dugu aurretik, eta proiektu pedagogiko nahikotxo, eta ilusioz beterik indar berrituta etorri gara horri danari heltzeko. Beraz, has gaitezen, has dadia ikasturte berria, badakizue hemen gaituzuela nahi duzuenerako, disfrutatu, gozatu dezagun euskaraz elkarrekin, eta aurrera jaso ikastola. Ongi izan!